Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 20, osteguna, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangado izango dugu eta aurreko bi saioetan hitz egin genuen gaiarekin jarraituko dugu. Hain zuzen ere, San Ferminen historia. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1905 independentzia lortu berri zuen Norvegia inbaditzeko planetan atzera egiten zuela adierazi zuen Suediako erregeak. Urte batzuk geroago, 1912an, Voltairine de Cleyre idazle anarkista eta feminista estatu batuarra hil zen. Egun berean, baina 1963an, telefono gorria ezarri zuten AEBetako eta Sobietar Batasuneko gobernuen artean. Eta bukatzeko 2014 urtean Galesen lehendabizikoz antolatu zuten Rust Ir Light galeseraren aldeko korrika. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Burutaingo saihesbidea bultzatzeko beharrezkoak diren desjabetzeak premiazkotzat jo dira. 121 errepidea, 2+1 bide bihurtzeko proiektuaren barruan. Zuten aurrean prebentzio eta lankidetza piztuz, zute handietatik 2 urte bete direnean Foru komunitatea bere azalera lehen goratzen eta bere baso ekosistemen erresilientzia lantzen ari da. Nafarroko gobernuetan Microsoft Iberica elkarlanean arituko dira Nafarroan transizio digitala bultzatzeko. Nafarroko lehendakariak talentu artistikoa sustatzeko saria eman dio Celia Carrasco poetari zentenial belaunaldiko berso askeari. Foru erakundeak omenaldia egingo diote larunbat honetan Nafarroko erresumari Leireko monasterioan publikoari irekitako ekitaldi batekin. Erraldoi eta buru handien konparsaren agurra udaletxe plazan eta kontzertu berezi bat 14an, Los Tenampas taldearekin San Fermin eguneko egitarauaren berrikuntzen artean. Usategietara 14. igoera ekainaren 22an eginen dute Etxalarren. Beran, turismo plan bat garatzeko teknikari bat kontratatzeko deialdi egin du udaletxeak. Fernando Mikelarena historialariak hitzaldi eskainiko du ostiral honetan beran 1936ko udan gertatutakoari buruz. Baztango mindeitze kantaldia eginen dute larunbatean Berroetan arratsaldeko 6:30 aintzinera. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, Kerobia taldearen kontzertua egongo da Oko Andra Maria plazan. Kantu eta hitza musika zikloan Kerobia taldeak kontzertu akustikoa eginen du. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Arratsaldeko 8etan hasiko da kontzertua. Taldeak 2024an data gutxi batzuk eskainiko ditu Euskal Herrian eta estatutik barna, eta Iruñekoa izango da horietako bat. Ostiralean alde batetik, Itzalen tektonika eta Galbaea liburuen aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Itxaron Bordak bere azken lana Itzalen tektonika aurkeztuko du, eta Gotzon Barandiaranek Galbaea. Karrikiri elkartean arratsaldeko 7etan izanen da. Beste alde batetik, Hor taldearen kontzertua egongo da Zaldiko Maldikon. Hor taldeak kontzertua egingo du Zaldiko Maldiko elkartean. Ahotsa, teklatua eta kontrabasoaren doinuak arratsaldeko 8:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian 2019 baino lehenagoko hipotekak dituzten nafarrek gastuak eta interesak erreklamatu ahal izango dituzte. Epai batek gastuen banaketa gehiegikotzat jotzen duenetik,
5 urtera preskribatuko dela adierazi du Gorenak. Eskatzeko baita ordaindutako maileguak ere fakturak gorde behar dira eta 1.500 euro berreskura daitezke batez beste. Argazki nagusietan, ezkerrekoan, Felipe eta Letizia erregeek meritu zibileko aginduarekin aitortu zuten Arantxa Mekak desgaitasun intelektuala duten pertsonekin egindako lana. Eskuinekoan, Maria Txibite presidenteak 100 urteko belaunaldiko bertso solte gisa definitu zuen Carrasco. Titularrean, elkartasunaren eta talentuaren sariak kirolean eta artean. Eskuineko berrietan, alde batetik, estatuak aitortzen du Nafarroak biktima guztiak konpontzeko duen bidea. Beste alde batetik, 2+3 planak lanbide heziketako ikasleak nupera erakartzea eta 3 urteetan titulua izatea du helburu. Jarraian, Foru Ogasuneko 3 langileetatik batek greba egin du. Bukatzeko, Arzo Milabiatua, Talibanengandik ihes egin zuen fiskalaren hitzetan, Afganistanen soto batean ikasi nuen ezkutuan. Diario de Navarraren titular nagusian, Iruñean, Noainen eta Tuteran daude Nafarroako enpresa teknologiko gehienak. Sektoreak 125 enpresa eta 1.056 enplegu ditu, eta 75,5 milioi euro fakturatzen ditu. Argazki nagusian Leonor printzesaren eta Felipe erregearen arteko konplizitate keinua koroatzearen 10. urteurrena ospatzeko ekitaldian. Titularrean koroaren oraina eta etorkizuna. Eskuineko berrietan alde batetik asilo eskaeren errekorra Nafarroan, 2000 baino gehiago urtebetean. Beste alde batetik Kesos Albeniz Olazagutian Nafarroako ete saria irabazi du. Jarraian Polizia Nazionalak omenaldia egin die Nafarroan eraildako 13 agentei. Goiko berrietan, batetik, Larra, Nafarroa erromatarrean edatutako jainkoa. Bestetik, Greimak eutsi dio Nafarroan. Azkenik, Zabaltzak dio ez dagoela Aimar saltzeko asmorik. Gara egunkariaren titularrean, Pradales eta Otxandiano aurrez aurre gaur inbestidura saioan. EH Bilduren hautagaia izango da bere herri proposamenarekin hitz egingo duen lehena, eta ondoren EAJ-PSE-rena itunaren edukia azalduko duena. Argazki nagusian, Hego Afrikako presidenteak Cyril Ramafosak kargua hartzeko ekitaldian esan zuen herrialdea aro berri batean sartu dela. Titularrean, Ramafosak aro berria iragarri du bere gobernu argitaragabearekin. Eskuineko berrietan, alde batetik, torturatuen sareko Iker Morenoren hitzetan, isiltasuna eta negazionismoa apurtzen goaz. Beste alde batetik, errefuxiatu baten bidaia 2 aldiz zaila. Jarraian, Israelek Gazan egindako krimenak salatu ditu NBek. Bukatzeko, gaur hasiko da azken arrok Gasteizi lotuta dagoen jaialdia. Berriaren titular nagusian, 100 irakaslek bidea emanen dute basoko ahozkoa euskaraz egiteko. Ahobizi eta belarri prest txapak jantziko dituzte. Ikasleei adierazteko babes osoa dutela euskaraz mintzatzeko. Astelenean hasiko da proba eta irakasle zuzentzaileei dei egiten diete haiek ere parte har dezaten. Eskuineko argazki nagusian, Bandana Shiva ekintzaile ekofeminista dugu. Honen hitzetan, arazoa sortu dutenak ari dira diseinatzen isurpen sistema berriak. Honen beheko argazkian, Lizar Begoña idazlea dugu. Honen ustetan frenesi garaiotan oso zaila da tarte bat aurkitzea irakurketa luzerako. Ezkerreko argazkian, Natalia Arroyo dugu. Honek hurrengoa dio. Profesionalizazioaren bidean oinarri sendoak jarri ditugu. Erdiko berrietan, batean, asiloa lortzeko zailtasunak salatu ditu zeharrek, eta protestara deitu du gaurko. Bestean, Talibanak agintean direnetik, Andreen suizidioek gora egin dute Afganistanen. Bukatzeko, beheko berrian osakidetza hobetzeko ituna taxutu dute EAJak eta PSE-ek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Iruñeko alde zaharrean eraikin bat erosi dute katakrakek eta KUP 57 proiektu eraldatzaileak sustatzeko.
Kale nagusiko 54 zenbakiko eraikinak 1400 metro karratu ditu. Erosketaren bitartez hiri lurzorua liberatu nahi dute, Iruñeak pairatzen duen higiezinen kapitalaren eta turismoaren presioari aurre egiteko. Eskuineko berrietan, alde batetik San Ferminetako egitarau ofiziala aurkeztu du Iruñeko udalak. Nobedadeen artean erraldoien agurra udaletxe plazara itzuliko da. Guztira, 514 proposamen izango dira eta programa irisgarria, parte hartzailea zein inklusiboa da. Liburuskaren diseinua Xabier Erkizak egin du, Frantziska Estudioarekin batera. Beste alde batetik, San Ferminetako programazioa berreskuratu dute aurten Herriko Tabernak eta Arrano elkarteak. Udalak bertan behera utzi zuen iaz Herriko Taberna eta Arrano elkarteko eskaintza kulturala eta aurtengo programazioa aurkeztu berri dute. Elektrotxarangak, DJak eta hainbat talderen kontzertuak proposamenen artean. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, gaueko 11:09 gutxitan udan sartuko gara, eta 93 egun eta 16 ordu irango ditu, irailaren 22 arte. Egunak, ordea, ez du ura itxurarik izango. Ia egun osoan hodeiak gailenduko dira eta zaparradak botako ditu, noizbehinka trumoitsuak. Arratsaldean zaparradak barnealdean izango dira gehien bat, eta handiak izan litezke, txingorrarekin batera. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta temperatura maksimoek 19-21 gradu artekoak izango dira lurralde osoan. Ostiralean giroak egonkortzera egingo du. Goizaldean eta goizeko lehen orduetan, hodeiak ugariak izango dira oraindik, baina orduak igaro ahala, ostarteak zabaltzen joango dira. Arratsaldean hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira. Egunaren lehen partean euria egin dezake iparraldeko zenbait lekuetan. Temperatura maksimoak zertxobait igoko dira. Ipar-mendebaldeko eta iparraldeko haizea nagusituko da berriro. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongitazu, orain Euripean baina ongi, bai. Eskabatu guztia, baina hemen zaude. Hoi da. Eta, aurreko bi saioetan hitzen genuen gaiez, San Ferminak, gaur berriz ere horrekin jarraituko dugu, ezta? Hoi da, ja, aurre San Ferminetan bete-betean gaude, eta orduan, hori aprobetsatuko dugu historian barna nolakoak izan diren eta izan ziren zera aurreko, San Fermin aurreko egunak eta hola ez, gauzak egiten ziren gaur egun egiten ez direnak batez ere. Eta orduan, alde batetikan, igual gaia sartzeko pixka bat, jaiak ala mesetak. Hemen betidanik esan da mesetak, ez jaia, ez herriko jaiak eta herriko jaiak, ezik eta mesetak, zergatik? Erlijio kontua. Hoi da. Herriko jaiak ziren, herriko eta hiriko jaiak, ziren beti lotuak zera erlijioarekin. Ospakizunak ziren erlijiosoak, orduan batez ere ez. Gero aparte egiten ziren feriak eta historiak, azkenean aurreko egunean ikusi genuen ez, azkenean batu zirela, baina hasiera batean ez, hasiera batean jaiak ziren
egun batzuk eta azokak eta feriak beste egun batzuk, ez? Bueno, gaur egun ere jarraitzen dute horrekin lotua. Baina lotuta, bai, hori da. Kontua da, ferien kontua geratu dela oso patxal. Gaur egun da egun bakarra egiten dena, eta lehen baziren 2 aste edo inkluso 3 aste izan ziren gaur egun ez. Eta jaiak dira batez ere. Kontua da, oinarri erlijiosoa zutenez, orduan mesa eta, meseta, mesa eta. Zergatik, mesa asko egiten zirelako egun horietan, ez? Orduan, han geratu da izena, mesetak, eta hemen Iruñerrian eta mendialdean ere bai, hau da, erabiltzen den izena. Las mesetas de Iruña, esaten da, mesetak. Bale, hori esan da, joango gara pixka bat atzera, mendeetan atzera, 17. eta 19. Mendeen artean, lehenago ere bai, baina batez ere 17. mendean, ben ez zegoen zezen plazarik. Eta jaiak, mesetak, beti lotuta izan dira zezenketekin. Hemen zezentasuna handia, zaletasuna handia izan da, orduan beti lotuta, ez. Ez zegoen zezen plaza egonkorrik, baina bai montatzen zela behin-behineko zezen plaza bat Gazteluko plazan. Orduan, Gazteluko plazan zer egiten zen, ixten zen, ez esi batekin, baizik eta armailak ongi moldatuak, laurden luze bat, plazako laurden luze bat betetzen zen, okupatzen zen horrekin, ez? Orduan, hartzen zen, orain, La Jakoba pasadizoa dagoen txoko hortik aurrera, bi aldetara, Txapitela kaleraino, eta beste aldetik San Nikolaseko eskaileretaraino. Hor, lauki bat egiten zen, ixten zen, armailekin, zurezko, desmontableak ziren, ez? Eta, aurre San Ferminetan, aurreko egunetan, zer egiten zen? Egiten zen operazio bat, eginkizun bat, montatzea, hori guztia montatzea, eta, luzea zen montatzeko, ez? Desmontatzeko azkarragoa egiten zuten. Eta bat zegoen kioskoa, orain? Ez zegoen kioskorik, ez. Hori da askoz ere geroago, 19. mendearen, pentsa dezagun, erdian, 1850ean, ja eraiki zen lehendabiziko plaza egonkorra. Orduan, araño, denbora ura arte, montatzen zen eta desmontatzen zen. Zen salsa ikaragarria handia, ez? Eta orduan, operazio horri nola ziren oholezko armailak, zurezkoak, tender las tablas, esaten zitzaion erderaz, ez? Eta hortik tendido. Tendido del sol, tendido de sombras hori guztia, gaur egun plaza guztietan dira zementozkoak edo harrizkoak edo denetakoa, ez? Baina mende haietan zen tender las tablas, eta hortik geratu dira izena, tendido. Orduan, hori egiten zen, pentsatu behar dugu, maiatzan hasten zirela ja tramiteak egiten. Zergatik tramiteak, zezenketak antolatzen zituzten udalekoek. Udalaren partetikan antolatzen zen, baina alde batetikan errege ordearen baimena behar zuen. Geroago, errege ordea, birrei, figura hori desagertu zenean, gobernadore zibila zen bere ordezkoa, ez? Orduan, haren baimena behar zuten, ezin zen bestela egin. Horregatik askotan karteletan, nire garaian ere bai, ni jaio nintzenean, 50. 60. hamarkadan, esaten zen, se celebrarán las corridas si el tiempo lo permite y la autoridad baimena ematen du.
Orduan, beti zegoen horrekin, ez? Oso bitxia da harreman hori udala eta erregeorde edo gobernadore zibilaren arteko harremanak beti izan dira bereziak, tirabiratsuak askotan, beste batzuetan ez hain beste, baina beti olako jeloskor, bata bestearen gandik jeloskor egiten ziren. Hori beste egun batean igual komentatuko dugu, ze badaude pasadizo politak. Zezenketak erlijioarekin erlazionatuak daude edo nondik datoz? Azten baldin bara horretan. Hasiera batean bai, ez erlijioarekin, baizik eta mitologiarekin. Osea, zezena izan da betidanik, hemen parentesi pixka bat egingo dugu, ez? Betidanik izan da, bost taurus espeziea, oso bitxia da, baditu 7 barietate, hasieratik 7 barietate. Bueno, pues haietako bat da Nafar varietatea. Osea, Nafarroako zezena da aspaldiko arraza berezia, eta horregatik orain babesten geratu zen, joan den mendean geratu zen pixka bat apal, baztertua, nolabait, zezenketetan baztertua, zergatik hemengo zezenak zirelako oso nerviosoak. Argalak, oso nerviosoak, eta horren oso arriskutsuak, lidiatzeko, toreatzeko, eta orduan toreatzaileek ez zuten ikusi nahi, eta azkenean baztertuta geratu ziren, ez? Orduan, baina, mitologian, Grezian eta agertzen dira zezenak beti, eta jendea jolasten zezenekin. Zezenaren bi gaitasun berez indarra eta nobletasuna beste alde batetikan. Orduan, izan da, oso gaitasun, oso kualidade positiboak, maitatuak, erlijioen partetikan eta mitologiaren partetikan, ez? Orduan, beti lotuta egoten ziren, jolas hori, aspalditik, zezenak eta jendea, gizakia, arteko jolasa hori izan da betidanik oso errotuta hainbat zibilizazioetan, eta hemen ere bai, euskal zibilizazioan, euskal kulturan oso errotuta egon da beti. Orduan, eta hortik pasatu zen erlijiora, erlijio katolikora. Orduan, oso bitxia da, apez bat, eskontza bat, ospatzen zenean, eskontza potentea, nobleen artekoa edo erregeen artekoa, egiten baldin bazen, orduan ospatzen zen beti zezenketarekin. Irudikatzeko, senarraren indarra, potentzia sexuala, bai, hortik zegoen kontua, ez? Bai. Eta gero, apez bat, konsakratzen zenean, apestu egiten zutenean, gizon bat apestu, orduan, familia potentea baldin bazen, nobleak edola, beti ospatzen zen zezenketa batekin. Ohitura zen hori, apez berria, nolabait esateko, indar izan zezan, ez? Bere zereginetan eta hola, eta zeregin importantea zen, orduan horretan, ez? Eta hori hizkuntzan ere bai, geratu da, apez berriari deitzen zizaion, momentu horretan, apestu momentuan, misa kantano, que canta la misa, ez? Misa kantano. Toreatzaile bati, debutatzen zuenean, ematen zizaion tori kantano. Oso lotuta izan dira bi arlo horiek, oso lotuta betidanik. Baina, gaur egun ja ez hainbeste. Gaur egun, zezenketak alde batetikan, prozesioa bere aldetikan, kointziditzen dira egunetan, San Ferminetan, goizez bata, bestea, arratsaldez bestea, orduan, da oso elkartuta jarraitzen du, ez? Baina, tradizio moduan, Bai, tradizio moduan, bai, besterik gabe. Orduan, orduan,
lehen komentatutakoa, ez? Gazteluko plaza zen, zezen plaza, zati handi batean, ez? Orduan, montajea, baimenak eta historiak hasten ziren maiatzean. Gero, montajea eta ja ekainean. Desmontajea ere bai, jaiak ondoren, mesetan ondoren. Orduan, zer gertatzen zen? Gazteluko plaza geratzen zen hipotekatuta, nolabait esateko, hilabete luze katzi terdi batean, ez? Eta hori gehiegi zen, garai batean ez, baina gero zenbat eta jende gehiago izan biztanlegoa gorago joan Iruñean, komplikatuago, nahasiagoa izaten zen, ez azkenean erabaki zuten, gainera, erabaki zuten zezen plaza berri bat egitea egonkorra. Gainerako hiri guztietan jabaziren, orduan hemen, bazegoen grina hori, ez, vamos a ser de menos, eta... Eta beste urtetan izan zen? Hori 1850an. Lehenago, ja, Zaragozan bazegoen, Donostian bazegoen, inguruko herri nagusietan bazegoen, eta izan zen olako kanpaina, herrikoia, egunkarietan ere bai, zartzeatzu zuten, sasatu zuten, lortzeko azkenean, ez? Eta pensatu behar dugu, zezenak eta erregeak, batez ere Espainiako erregeak, eta batez ere Borboiak, elkarren kontra izan direla beti. Borboiak sekulan ere ez dira zezenketen aldekoak izan, sekulan ere. Beti olako edo begiko zuten edo debekatu batzutan bai, hemen ezen lortu. Hemen Iruñean eta Nafarroan etzen lortu. Ez, hemen zaletasuna da oso izan da. Eta da, oso handia eta zuten lortu sekulan ere ez. Baina bai beste hainbatetan, beste hainbat hiritan lortu zuten geratzea, gero berpiztu zen. Orain bagaude, posolako gora bera batean, orain gizartea dago pixkat kontra, zezenketen kontra, baina bolada horiek izan dira mendeetan barna. Baina ez dira izan herrikoiak, izan dira beti erregearen aginduz. Erregearen kontra hemen sartzen garaia dinamika horretan, gu herri konkistatua izan gara, eta gara, ordan erregea beti zegoen pixka bat kontra, beti kontrakoa. Ordan, giro horretan mugitzen zen kontua, Total, kontua da, beste batzutan, hemen oso importanteak izan dira bi jai. Aurreko egunetan San Juan, Done Iban, eta San Pedro eta San Pablo. Orduan, San Juan garaian, San Juan egunean, hainbat tokitan, Espainian barna, ospatzen zen zezenketekin. Eta hemen ere bai. Orduan, beste batzutan, plaza eraiki behar zen, Gazteluko plazako plaza, eraiki behar zen San Juan egunerako, eta da 24, ekainaren 24. Beraz, ja, luzatzen zen askoz ere gehiago, ez? Hori alde batetik. Gero, gaiarekin jarraituz, zezenketako kartela. Aurre San Ferminetan beti dago kartelaren erabakia, argitaratzea, publikazioa, hori guztia, ez? Lehenengo notizia, noiz egin zen lehendabiziko kartela, oso ongi ez dakigu, baina lehenengo notizia agertzen da 1816an. Pentsatu behar dugu, independentzia gerraren garaikoa. Eta gordea dago kartela. Bai, hori gordeta daude. Guztia, hain justu, urte hartakoa nik ez dut lokalizatu, baina hurrengo urtekoa, 17koa, bai, eta argitaratuta dago. Orduan, urteak eta urteetan izan ziren zezenketak nagusi. Iaia ospakizun bakarra, erlijiosoak kenduta, ez? Bakarrik, importanteenak ziren eta iaia bakarrak zezenketak. Urte hartan, 16an, 6tik 9, uztailaren 6tik 9 ospatu ziren. 6, 7, 8, 9. Motzak. Bai, eta 8an 2 zezenketa.
Hori izan da urteetan eta urteetan izan dira egun batean bi zezenketa. Bata goizez eta bestea arratsaldez. Arratsaldeko zen nagusia, baina goizekoa zen ganadutegia probatzeko. Osea, bi zezen, bi edo hiru zezen, lidiatzen ziren, toreatzen ziren goizez, ikusteko nolakoa izango zen, aurrekari moduan, ez? Arratsaldeko... Ziren zezen berak? Ez, hiltzen zuten, ez? Baina ganadutegi berberekoak. Osea, ekarri ordez zera 8 zezen, pues 10-11 edo, eta 2 edo 3 goizez toreatzen ziren. Eta gainerako guztiak arratsaldez, ez? Eta horri deitzen zizaion la corrida de prueba. Probatzeko zelako, ez? Orduan, hori egiten zen goizez, goizeko 8etan. Osea, hemen zaletasuna izan da oso handia, eta betetzen zen plaza. Pensatu behar dugu, dela eguzki ordua. Gaur egun izango ziren 10, goizeko 10etan. Eta horren ondoren enzierroa egiten zen. Enzierroa. Nik ez dakit benetako enzierroa kaletatik, seguruenik lehenago, ospatzen zen gaur egun bezala, edo desenkajonamiento esaten zena, osea, ekartzea zezena zuzenean. Hori, ja, ez nau batere seguro, ez? Eta, hemen zaletasuna zen oso handia, oso zezenketa ziren oso herrikoiak. Eta oinarria zen herrikoia, ez noblea. Osea, nobleek nolabait bereganatu zituzten zezenketak geroago. Ikusita herriko jendearen artean zegoela oso maitatua, ez? Eta, guk ere bai, hau, antolatuko. Eta hortik ateratzen, hortik bilakatu zen, ez? Evoluzionatu zen, azkenean ja araudi oso zorrotz bat izateko. Gaur egun, zezen araudia, zezenketa araudia, da oso zorrotz. Eta oso parafernalia handiarekin, eta jantziak, eta historiak, oso neurtuta dago dena, ez? Baina, hasieran ez, zen jolasa, jendearen artean jolasa. Eta hori mantendu zen. Osea, zezenketa serio ondoren, jendea plazatik atera gabe, askatzen ziren zezenkoak, nobiloak. Jendea jolasteko, liratziko, eta hori egiteko. Hori zezenketa serioaren ondoren. Gaur egun ja ez da egiten hori. Egiten da zezenketa serioa, eta bakarrik bakilak eta korritzen dira entzierraren ondoren, baina ez zezenketaren ondoren. Nahiko, garai hartako ohiturak, ez? Gero, San Fermina baino lehen, zer dago beste irudi nahiko ikusia eta betidanik eta gaur egun mantentzen dena, abonoak berriztatzeko, ez? Jendea badoa zezen plazara, bere abonoa, bere sarrera guztiak, ez? San Ferminetako egun guztietako sarrerak hartzera, eta erreserbatuta dituzte, eta gainera, aita amaren gandik, seme alaben gana pasatzen zen, ordan, hori... Peinetan ere... Nola? Peinak ere hartzen. Bai, berdin, bai. Ordan, gaur egun ikusi ahal izan ditugu, hainbat hilada zezen plazaren inguruan, ez? Ondoan, abonoak berriztatzeko. Gero, komentatu enzierroak dokumentutan ez direla aipatzen. Gaur egun enzierroa da, sekulakoa, ez? Ez, enzierroak ez ziren aipatzen, zergatik legez kanpokoa zirelako. Agintariek ez zuten nahi enzierroak, ez? Ez zuten, ez da antolatu ere. Kontua da jendea, zezenak ekartzen ziren oinez, orduan jendea zitzen jolasten, batez ere mutilak ateratzen eta jolasteko eta hola, etxeikatzeko pixka bat eta hola, eta orduan, hori bilakatu zen gaurko enzierroa, ez? Baina garai hartan zen, jolas bat besterik gabe. Eta agintariek, hori gaizki dago, hori da aldeanada bat, ez? Herrikeria bat, ez? Hiri nagusia da, mesedez, gauza horiek, ez?
Eta debekatu, pues ez da, sekulan ere ez da debekatu, baina gaizki ikusia bai, eta isunak ere bai gertatu dira, ez? Hori, bere momentuan ere bai, 17. Mendean, ja nolabait saiatu ziren, agintariak saiatu ziren ofizialtzen pixka bat, ez? Ofizializatzen pixka bat. Eta agertu zen, bueno, figura bat, irudi bat, oso gaur egun, bueno, impensablea da, ez? Eta zen, zinegotzi bat, gainera oso postu maitatua zen, oso, bueno, prestigioa handikoa zen, el abanderado, ditzen zitzaion. Eta gizon hori, dotorez jantzita, oso dotorez jantzita, zaldi bate gainean, agertzen zen 60 taldearen enzierroan, 60 taldearen aurrean, kotokon, zezena gitatzen, ez? Osa, entzierra zen arras bestelakoa. Eta orduan, txapiltela karrikati sartzen zen Gazteluko plazan, estafetatik ezen korritzen entzierroa, eta dotore, jendearen txaloen artean, eta hola, eta tipoak egiten zituen bere kabriolak, bere historiak, eta jendea txaloka. Oso prestigio handikoa zen, ez? Orduan, hori guztia desagertu da erabat, ez? Beste irudi, bueno, nahiko herrikoia, nahiko maitatua duguna da, esiak paratzea. Esiak paratzen diren egunean edo egunetan, ja, azten gara guziok esaten, ja, zezen usaina dago, ez? Ja huele a toro, ez? Ematen du, eta bueno, hori da, beste aurre San Ferminetako beste ekintza ez ofiziala, baina, bueno, maitatua, ez? Eta gero ja urteetan barna, hasi ziren zezeketaz gain beste ekintza batzuk. Hasi zen opera adibidez antolatzen, Aiarre antzokian, garai hartan antzoki nagusia zen. Ordan opera, su artifizialak ere bai, su artifizialak oso maitatuak izan dira hemen aspalditik, oso herrikoiak izan dira. Hasiera batean hemengo enpresa bat egiten arduratzen zen hortaz, Orokieta izeneko enpresa, Motzuelo auzoan zegoen, gaur egun ja, lehiaketa internazionala, kategoria handia dauka, ez? Baina, garai batean, eta zu artifiziala botatzen ziren, jaurtikitzen ziren, Gazteluko plazatik, Gazteluko plaza zen, Gazteluko plaza Sarasate pasalekoa, zen jaietako, mesetetako, erdigunea, ez? Gero beste gauza bat, ere bai, mesetetako kartela. Gaur egun egiten da lehiaketa pomposo bat, gero bosketa eta hori guztia, ez? Baina garai batean, lehendabiziko notizia agertzen da 19. mendean ere bai, ez? Udalak antolatzen zuen eta erabakitzen zuen. Bueno, kartela izango da hau, honelakoa, eta egingo du enpresa honek, eta listo. Inongo garrantzirik gabe, ez? Normalean, enpresek, argitaletxeek, bazuten irudi batzuk, estandar, nolabait esateko, eta horiek erabiltzen zituzten, edo zein herritako, mesetako, jaietarako. Ordan, hemen jartzen zituzten, ezakit zezen bat ez dakit zeretata papan, eta igual, Madrilgoa igual ez, baina Zaragozako mesetetan, jaietan, agertzen zen olako antzeko bat. Gero ja, 1900 urtean, ordan ja erabaki zuten kartela, udalak, erabaki zuen kartelak, hemengo pintore batek egitea, artista batek egitea. Eta gaiak izan dira asko. Zein izan da nagusiak? Azkeneko bolada arte, azkeneko gaur eguneko lehiaketa egin arte, udalak erabakitzen zuen ez. Ordan, gai nagusiak izan da entzierroa. Baziren pinturak, marrazkiak edo da, entzierroak.
Gero, erraldoi eta buruhandiak izan dira askotan agertu direnak, ez? Txistulari gaiteroak, ere bai, hiriko irudiak, foruen monumentua, behin baino gehiagotan agertu da. Zergatik? Gamazadaren garaian, pentsatu behar dugu, zera 20. mendearen hasieran, Gamazada, izan zen sekulako gertakizuna, ez? German Gamazok, ministroak, zera foruak, kontrafuero handi bat egin zuen, diruaren kontuarekin, eta horren hemen sekulako zera manifestaldi kontrakoa manifestaldia osatu zen, ez? Eta horren hortik sortu zen monumento bat zera egitea, gogoratzeko hemen foruak ez direla ukitzen, eta hola ez. Orduan, foruen monumentua agertu da, behin baino gehiagotan ere bai, esateko, kontuz Nafarroarekin, ze hemen gaudegu. Eta igual, bukatzen joango gara, oso ongi. pixkat denbora, eta hurrengoan Oso ongi, primeran geratzen zaigu iradia. Regatik. Oso ongi. Orduan, ezakit bukatu nahi duzu, edo... Ez, gero, hurrengoan igual komentatuko dugu, kartelak alde batetik utzita, bitxikeri bat gertatu zen, 1952an. Urte hartan, ni jaio nintzen urtean, gainera, izan zen. Orduan, urte hartan, udalak erabaki zuen kartel bat. Eta bazen txurro kukurutxo bat. Eta jendea agertu zen kontra. Esan zuten, horrek ez du irudikatzen hemengo gezetak. Eta azkenean, atzera botatzuten, eta beste bat egin zuten. Hori da, bitxikeri bat bukatzeko beste gabe, ez? Orduan, igual hurrengoan, komentatuko dugu San Juanada eta San Pedrada. Oso ospakizun herrikoiak izan dira, eta oso bereziak. Gaur egun egiten ez diren, kasi egiten ez direnak. Igual herrietan gehiago. Bai, baina hemen bereziki San Pedrada, egiten ziren eginkizunak ziren oso bereziak. Herrietan egiten ez direnak. Oso propioak hemen. Ikusiko dugu. Oso ongi. Tatzen duzun. Primeran. Mi esker, gurekin berriro goteagatik. Zuei. Eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.